Gaur, 46 urte betetzen dira, txiki, otaegi, eta frapeko hiru militante afusilatu zituztela. Euskal Herriaren askatasunaren alde aritu direnen oroimenerako eguna da ezkerreko independentismoaren zat. Eta guk, txiki eta otaegiren eta gure herriaren askatasunaren alde eroritako hainbat borrokalariren Euskal Herriak eta haien borrokak bizirik jarraitzen duela aldarrikatu nahi dugu. Y ese es el motivo por el que han creado una batalla política sobre el relato, ya que manteniendo un conflicto político en torno a la memoria, pueden seguir negando que en Euskal Herria existe un conflicto político que debe de ser solucionado de manera democrática. Por eso criminalizan e intentan borrar nuestra memoria para imponer su relato. Baina argi gera dadila, eskuak zuritu nahiean, Ezkerra Abertzaleari, behin eta berriz, autokritika eskatuz gure egitasmo politikoa gaitzetsi eta baztertzea bilatzen dutenen azpikeria ez dugu onartuko. Ez dezatela gatazkaren izaera politikoa ukatu beren ardurak eskutatzeko, ezkerreko independentismoa kriminalizatzeko eta Euskal Herriari funtsezkoa zaizkion eskubideak ukatzeko. Inoiz, baino argiago dago, gure herriak ez duela etorkizunik Espainia eta Frantziaren mendean. Beraien izaerak eta jarrerak ezin argiago erakusten digute, askapen nazionala eta soziala premiazkoak ditugula. Euskal Errepublika, berdinen artekoa, diskriminaziorik gabe, hori da guk nahi duguna. Hori da gure helburua. Leloak dio, herriak soilik aska dezake herria, baina horretarako herriak bere buru antolatu behar du. Jarrai dezagun horretan beraz, borrokatzen, irabazten, erortzen, jaikitzen, borrokatzen, irabazten, erortzen, jaikitzen, eta bete aurrera eginez, aurrera eginez, aurrera eginez, Euskal Herri independiente, sozialista, feminista, eta euskalduna lortu arte, hor Euskal Herri askatuta! Hor Euskal Herri sozialista eta feminista! Hola, buenas noches.